Eskutit egin daiteke gormutuen lenguaian, eskut harritxo bat jauti salto egin dezan ibaian, eskut marrazki bat margotu paperean edo maian, ta eskut kandela bat piztu mundu argitu nahian. Zeruak eta lurrak mugarri, gure lurrari kendu mugarri, harriak kendu eta herriak jarri. Nirea, zurea, gurea, erabakitzeko eskubidea, herri bat prozesu bat ertaile ireki eta geldi ezina. Nirea, zurea, gurea, erabakitzeko eskubidea, independentziara bidea. Eskuz kandela bat piztu mundu argitu nahian, eta eskua jartzean bata bestearen karraian, kateak eratzen dira eta kate hauen amaian, edo zer lor dezakeko elkartzen garen garaian. Zeruak eta lurrak mugarri, gure lurrari kendu mugarri, harriak kendu eta herriak jarri. Nirea, zurea, gurea, erabakitzeko eskubidea, herri bat prozesu bat ertaile ireki eta geldi ezina. Nirea, zurea, gurea, erabakitzeko eskubidea, independentziara bidea.